Gasteizko udalak gogoan zaitu erabakitzeko 2022 eta 2023 urteetarako aurrekontuen zati bat zertan erabili. Gasteiz hobetuz programaren bitartez, gure hiriak aurrera egitea eta erabakiak hartzeko orduan zeu protagonista izatea nahi dugu. Nork aurkez ditzake proposamenak? Gasteiz hobetzeko ideiaren bat daukan pertsona edo talde orok. Noiz? Maiatzaren 3tik ekainaren 28ra arte. Nola? Online udalaren web orriaren bidez, edo aurrez aurre herritarrei laguntzeko bulegoetako batean. Zure proposamena osatzeko argazkiak, marrazkiak, planoak, erantzia ahal izango dituzu. Aurkeztu dut proposamen bat, orain zer. Jarraian udalak aztertuko du zure proposamena onar daitekeen baldintza batzuk betez gero. Interes orokorrekoa izatea, udalaren eskumea izatea, eta 300.000 euroko aurrekontua ez gainditzea. Botoa emateko ordua azaroan izango da. Guztira 3.000.000 euro erabiliko dira guztion artean aukeratutako proposamenak burutzeko. Aukeratu izanez gero, Gasteiz hobetzeko duzun ideia 2022 eta 2023 urteetan jar daiteke martxan. Zalantzarik baduzu, aholkua emango dizugu herritarren partaidetzaren zerbitzuan. Deitu 945-16-1687 telefonora. Edo idatzi gasteizhobetuz@vitoriagidoiagasteiz.org elbide elektronikora.